egitaldia, Bilafaka IPS errepidetan, eta lehenbizi agur bat ezin dute, kanponen bost zazpi dituzte. Baina aurretik agur bat egin dute, ohiko duten moduan.
beste kontuak zuri gabe, beste formati batzuk, baina gaur zuen laguntzarekin, alegian egitera guazena ez da makala. Zortzi pixikoa, pixi bakoitzean, bilagun. Antolak eta lanak, bukatzen ari dira, hartzen eroz.
Disitulah semua kita. Dewa Rencana.